Beno, egia ezan, hobe pirritxe ematea. Berak solfeo ikasi du, eta nik... Zer bizita? Begira ba. Beno. Kortxoli de matri! Jojo! Jojo, jojo! Arratzaldean! Begira, Manolito! Denak etorri dira! Aizue, hau Manolito da. Ara, antza denez, lagun gehiago datuzkizu bisitan. Ai! Ate zabezuko. Azpanoa duizena. Hori da, izango duzue informazioa jasotzeko eta laguntza bateko modua. Hoxe, eta ane, eta aie, eta zuenenak, pila patata tortilla, lechuga, tomate eta rosilla. Maite zaituzte honai, maite zaituzte zaituzte. Esna dagoenean, eta ezin doak hartu, gau iristen denean, saltoka azita elkan, egiteko gogoa, nire bihotza taupata, aire ertzera doa, elkarrekin angazkoa, uzberan jartzean, unenean sartu eta, iruntik aztean, bitxilorekin putxera, egin dizudanean, begietara begira, hausen nahi dizuteza. Maite zaitu, maite zaitu, pila patata tortilla. Maite zaitu, maite zaitu, pila vuelta maite zaitu. Osasuna berarekin egin dugu lan hau, urte osoan zehar, Euskal Herrian barrena eramako dugula! Toriane, eta hode argazki batean, ikusten. Eta hode, zuri izarrak eta zure tira. Eskerrik asko dan hori etortzia gaitxikan, hor goizan dauden kuadrilla bueri, eta eskerrik asko ekipo guztixari. Asko maitxe zaitxuzte dan hori, teknikuak, gari, musu batzuentzat ere, eta eskerrik asko dan ere. Barrubizko musu goxo badero txako bat bintzailu!